Badira babesten gaituzten lerroak. Batzuetan ez ditugu ikusten, baina inguruan ditugu beti eta gorriak dira, zeharkatu behar ez direla jakiteko. Gurutzatzen direnean mingarria delako. Zure bikotekideak giraintzen bazaitu, txiki edo errudun sentiarazten bazaitu, maiz kritikatzen bazaitu. Zure bizitza dirua, telefonoa kontrolatzen baditu, kontuan hartzen ez bazaitu edo ta isiltasunarekin zigortu. Zure familia lagun edo ingurukoen gandik urruntzen bazaitu, harreman sexualak izatera behartzen bazaitu. Egoera hauetakoren bat ezagona bazaizu, zure bikotekidea lerro gorriak gurutzatzen ari denaren seinale da ziur aski. Babestu zaitez, laguntza eskatu.